Chaprucor Rapódromo. Kaixo, egunon, hemen daukazue Rokodromoa, eta, bueno, aurkeztuko ditugu jolas eta erronka batzuk, zuen kabuz praktikatzeko eta animatzeko, bale? Eta orain, horretarako, azalduko dizkizuegu jolas bakoitza banan-banan, araguak ondo jakiteko. Lehenengo erronka, Amaia, presaude? Bai! A ber, lehenengo erronka da. Saiatu gurutzatzen, eskuinetik ezkerrera, nahi dituzun presak ukituz. Ado zigor. Animo! Bigarren erronka, orain bakarrik ukituz bi kolore. Zeintzuk aukeratuko dituzu, Iñaki? Ba, nik uste dut aukeratuko ditugela gorriak eta urdinak. Venga, animo! Aupa! Eta hirugarren erronka, pasatu alde batetik bestera, baina bakarrik kolore batekin. Zein koloreekin, Jon? Ba, gorria hartuko dut. Venga, ari. Apa, Jon! Laugarren erronka, bat alde batetik ezta bestea bestetik hasita, erdian gurutzatu behar zarete, prest? Bai! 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 Erraza kiruditu zaizkizu, eh? Ba, prestatu ditugu erronka berri batzuk. Hauezek dira. Lehenengo jolasa. Katua eta zagua. Ni zagua izango naiz, eta zu katua. Hemendik hasita, bi metrotara jarriko naiz. Eta aldi berian, zu eta biok hasiko gara ala joaten. Prest! Eta ni saiatuko naiz? Arrapatzen. Amaia arrapatzen. Bat, bi, eta hiru! Ai! Oh. Bigarren jolasa, zapiaren jolasa. Prez gaude? Bai! Bi! Hirugarren jolasa, oztopoen jolasa. Oraingoan lortu behar duzue paretaren parte batetik bestera joatea, oztopoa gainditzen, lurren erori gabe. Ea lortzen duzuen. Presa bete? Segur aski. Bueno, orain emango dizkizuegu aholku txiki batzu. Rokodromoa pizkat errazago izateko. Geroz eta zapatila meagoak euki errazagoa izango da zuentzat, zen presa asko txikiak dira. Eta gero, mugitzean oso garrantzitsua da oinak baita mugitzea, zeren askotan pentsatzen dugu indar gehiena eskuekin egiten dugula, baina oinak mugitzea ere asko errazten digu gure lan. Orduan, oso garrantzitsua oinak eta eskuak aldi berean mugitzea. Eta hau da dena! ¡Presa, Martín!